zuek antzerkian publikoari test moduko bat egiten diozu ez, da? Bai. Test psikoteiniko hietako bat. Bueno, benetan homofobikoa den ala ez jakiteko. Osea, test honek esaten digu, benetan homofobiko pagaren edo ez? Hori da. Huezka da. Begira, saio hasi denetik, hemen dauzkagu mugikorrak, ez dugu ezer ikusi oraindik ere. Zua usarriko zinatekan, Jon, test hau pasatzera. Ez, nik pasa egingo dut. Pasako dugu? Zalantzari gabe. Aizi berri izango da adibidez gure psikologoa. Berak egin zuen. Goazen, testa egitera, venga. Guen mentxe garriko gara. Hemen daukaztu zure Hau izango da, bai, testa egiteko. Hori da. Prest zaudete? Oso prest. Era bat. Ea ba. Ezin prestago. Bueno, ongi etorri, nomofobikoen saio honetara. Bai. Hau etxekoek ere egin dezaket ez, da? Bai, danak egin dezakezue. Bale, erantzun zuek ere. Lehenengo saio honetan, oso test erresa egingo dugu. Bai? Ala ez, erantzun behar dezue. Hori ba, zintzotasunez. Bale, ados. Gaixotasunari aurre iteko, zintzotasunez erantzun eta... Bai, ala ez. Ea ba. Lehenengo galdera, kalera mugikorrik gabe ateratzean urdurik jartzen zarete? Ni bai. Burako Ni bai. eta guzti. Zu ez? Ni bai. A ver, bai. Kalera mugikorrik gabe aterata urduri. Urduri. Urduritu gaitez. Bigarrena, mugikorra itzali behar dezuenean, konzentratzeko arazoak izaten aldituzue? Nik ez dut inoiz itzaltzen. Nik ez dut itzaltzen. Ez ez itzaltzen. Baina izali beharra daukazunean ospitalean, zinean. Zinean eta bai, Norbait gala agintzen duena, itzali eta listo, pakea. Baina eta konzentrazioa galtzen duzu? Ez. Du Ez. konzentrazio hori galtzen. Baina itzaltzen dezu? Itzaltzen Bai. dugu behar denean. Vale, bueno. Hirugarrena. Bai. Bateria bukatzeak egoezina eragiten dizue? Bukatzen ari da nire bateria! Bai. Pixka bat. Bai. Baina bateria pixka bat daukazunean, Jon? Dena bizi duzu topera. Klima horiek, euneko bat geratzen zaizu. Ni lasai geratzen naiz. Laugarrena. Mezuak eta emailak etengabe begiratzen dituzue? Bai ala ez? Antxone bai. Antxone bai. Baina badakizu zenbat gauza interesgarri iristen zaidan niri. Ai, klaro. Nire postontzira. Ni bakarri begiratzen dut mezuak iristen direnean. Vale. Etengabe. Nik badezpa, ea mezuren bat iritsi den ere begiratzen dut. Aurrera jarrituko dugu. Hauek nahiko nomofobikoak dira. Datuak eta salantzat etengabe kontsultatzen dituzue? Hori bai. Hori bai. Eskila gaur egun eztabaidak ere desagertzen. Claro, hau nola zen eta horrela, eta ez, bai, guazen begiratzera. Indurainek noiz irabazi zuen bere lehendabiziko turra. Ez dakiz urtetan, ez, beranduago lehenago, txoin. Aterat, eta Wikipediak esan dizuena eta ez da. Garai batean eztabaidak izaten ziren, zarrak arrazoi gazteak ez, orain ja mugikorrak agintzen du. Ez zarrak ez gazteak, arrazoia beti dauka Wikipedia. Aurrera jarraituko dugu. Mugikorraren kargadorea gainean eramaten dezue? Nor kendu dik? Ez, hainbesteraino oraindik ez dara iritsi. Kargadorerik ez dugu. Lehenengoa, aplikaziorik erabiltzen alduzue? Home, Zeintzuk? Zein da galdera? Aplikaziorik erabiltzen aldezue? Utzi da Eluiarrena esaterako. Eluiar, adibidez. Gero badago beste bat, ahotsa aldatzen dizuna. Alegia, zuk grabatzen duzu ahotsa. Eta gero egiten du pixka bat... Hasi oinarrizkotik, Jon. WhatsAppa. WhatsAppa bai. WhatsAppa. Instagram. Instagram. Twitterra, nik asko. LinkedIn. Baita ere? Nik Facebookik ez daukat adibidez nire telefonan? Ez? Ez. Ni bai. YouTube aplikazioa da, YouTube, bai. Gero... Banketxeko. Bai, egia da, transferentzia. Bueno, nahiko aplikazioak erabiltzen dituzte. Bueno, valorazioa egiteko une iritsi da. Bai? Galdera bakar bati. Bai. Baiezkoa erantzun da, nomofobikoak zarete. Beraz, nomofobikoak zarete!